dana obsesio bat da. Eta noiztik izan dituzu obsesio horiek? Lehengo urtean hasi zan, pixagureakin. Igual, 15 minuturo juten nintzen komunera, denbora guztian neukan pixagura. Infekzioa bat edukiko banut bezala, edo pixagurea denbora guztian, eta komunean ia bizi nintzen. Nire helburua beti izan zen lasaitasuna edukitza, nire bizitzan, bai ekonomikoki, bai lanean, hori bete nunean, hor eztanda egin zidan burua eta hasi zen pixaguraren zea. Erameten nu motxila bat, galtzontzio batekin, galtza batekin eta paperakin, uste nulako... Komuneko paperakin? Bai, uste nulako kaka egingo nula kaletikan. Pixagurearen obsesioa zabaltzen doa eta beste batzuk azaltzen dira? Bai, beste obsesioa atera ziran, ez do egiteari, edo insomnio bildurra, kalera, agorafobia, ateratzeari. Ez da ere ezin nun etxean egon. Etxean ere ezin zinen? Nire kasuan izan zen ezin dut etxean egon. Urduri jartzen nintzen eta atake de paniko asko nitun. Beste obsesio bat atera zelako zen bakarri baldiman egon eta atake de paniko bat ematen badimazean, igual hil egiteko aukeran egokala, orduan ezin nintzen bakarrik egon. Badirudi azkenean gainditu egiten dezula eta pentsamendu asko bajun egiten dira, ez dira gelditzen. Psikologak esaten duen bezala oso erraza da lantzea, zu pentsatu odeiak izango balira bezala, pentsamenduak utzi behar dituzula pasatzen. Karo, hori nik ere badakit. Orain dakizu? Orain badakit, baina momentu horretan ezin dezu kontrolatu.